Eta ezagutu ezagun da gure lehendabiziko familia. Olatzek 12 urte ditu eta gaixotasun arraro bat du, esklerosi tuberosoa. Gaitz honen ondorioz tumoreak hazten zaizkio gorputz osoan eta noiz nahi joan behar izaten du ospitalera. Gurekin dira ama alabak, Lidia eta Olatz. Kaixo, arratsaldeo. Arratsaldeo, ongi etorri, bikote. Ongi etorri. Mentxe, Olatz, amaren ondoan, hortxe. Eskerrik asko etortzearren. Zuei. Olatz, zer modu zaude? Ondo. Ondo zaude? Ondo? Bai. Lehenbiziko aldia, telebistara etortzen zarela, Olatz? Bai. Lidia, azalduko diguzu pixkatxo bat zer duen Olatzek? Bai, ondo esan dezun bezala, Olatze dauke esklerosis tuberosa deitzen dana. Hau da, daukela bi gen alteratuta eta bi gen horiek dia inhibitzen dutenak tumoren zorrera. Orduan, bereiz sortzen zaio tumore horiek benigno dia, hau da, baina sortzen zaio gorputzeko organo guztitan. Orduan, haunditzen dijoazten enean, sortu daitezke arazo larriak. Orduan, berak dauke un kompleto esaten bezala, ze dauke retinan, dauke asalean, dauke burmuinetan, giltxurrunetan haundinak eta arazo gehien eman dionak, eta puiskat danian, orduan, batokatzen zaigo gero, espezialista danak kontrolatzea. Jaio, kasi 5 hilabetetik hasita orain arte danak. Hori da, ez da, Lidia, zuek adibidez, espezialista, itzordu asko egin behar dituzue, espezialista desberdin egin, ez da? Urtean, igual, onkologoak kasi hiero, 2 hilabetian behin, fijo. Eta gero beste danak, urtean behin bi aldiz gutxienez, pasatzen gea danetatik. Gehi horrek suposatzen bidaltzen dituzten probak, kezi holterrak, kezi analitikak, kezi ekografiak, denak, proba denak. Lidia, ipatu dute estiketan agorek ez da, kohesio falta dagoela, osasungintza, hezkuntza eta gizartearen artean, zuk sentiten zen duzu? Kohesio falta hori? Bai, guk hiru entitate horrek beti ezagutu ditugu solte bezala, hau da, aparte bezala, enteratu geha gauzataz, azkenen beste familian batzukatik, eta baina ez ditugu behin ere erlazionatu. Hau da, ikastolan guk azaltzen dugu dana, eta medikuak dia aparte, dana solte. Aizu, Olatz, medikuaren gana askotan joan behar izaten duzu? Bai. Nora joaten zara, medikuaren gana? Donostin. Eta, zer da, zuretzat ez da atsegina izaten, hainbeste medikuren gana joatea? Ja. Ikastola galtzen, no? Ikastola galtzen. Ikastolara gustora joaten zara ez da, Olatz? Bai? Ikastolara gustora joaten baldin bada, galdu beharra, ez da. Tokatzen bazaio hartzea segun ze asignatura, basarretuten da. Bai, zein gustatzen zaizu? Ze asignatura gustatzen zaizu? Gustatzen zait informatika eta plastika. Informatika eta plastika. Eta esan digute, Olatz, marraztea asko gustatzen zaizula. Baita. Bai? Zer marraztea, adibidez? Frozen, Elsa. Ara, Frozen. Bida, aste honetan marraztu duena, ez da? Hemen bai. Bida. Begira. Polita. Hori da azkena egin duzun marrazkia? Bai. Marrazketetara juten da, estraskolarretan, eta aste honetan hori indau. Oso ongi. Oso marrazki polita, Olatz? Lidia, eskolan esate baterako laguntza berezia jasotzen du? Bai. Azia dauka, hau da, berantzako gela, materia eta berezia ematen du, bere mailan, eta laguntza ordu batzuk badauzka bai. Laguntzaia dauke. Bai. Gero, 12 urte ere baditu, ez da, hauek izaten dira adin, ez da egin nola esan, guraso batzuk ezagutuko dituzte, adin komplikatuak esango dugu, ez da? Zer moduz lagunekin, sozializazioan? Ondo. Bai, berak esaten du ondo, ikastola laguntxokin ondo, baina ikastola barrun. Hau da, ikastolatik kanpo, sozializazioa, bere adinekokin 0. Hau da, txiki-txikitan bai, 8-10 urte tarte hortar arte, beha zeuken bere laguntxok eta baina iristen da momentu bat, ikusi duzu, Olatzen interesak die Elsa eta Esponja eta Iama bi ertekin, mairurako beste interes batzuk aukitzen dute. Eta orduan iristen da momentu bat, diferentzia horrek oso nabarmena dira, eta gelditzen dela, badagon bezala, hau da ikastolatik kanpo, bakarrik. Bai, eta ze maila ikasten ari da, momentu honetan? Olatz, ze mailatan zaude?
LH6. LH6a. LH6a. LH6. Bueno. Beraz, datorren urtean, hor jauzi bat egin behar da, ezta? LH-tik Bai. urrengo saltoa. Bai, salto gogorra. Eta, pentsatuta daukazu olaz, datorren urtean zer egingo duzu, nora joango zaren? Nora joan behar zen? Legazpi ikastolako. Lazkaotik Legazpira, kasuan. Bai, Legazpira dijo aula estable, aula permanente, deitzen dan aula berezi batera. Ba, bera bezalako ezgaitasun kognitiboa daukaten beste ume batzukin, talde bat, dare bost umeko talde bat, eta ala dijo, porque alternatiba da, o DBH-era pasa, ero Legazpira. Eta horreuki dugu, guretzako familia bezala oso gogorra izan da erabakia. Erabakia, ez da? Ba, ze alde batetik esatzezu, Lazkaon jarraitzea, ez dakit horrek laguntzen du, baina eske guk semea daukigu 16 urtekoa eta badakigu, institutua zer dan badakigu, eta adin hauetan ja nahiko gogorra da, edo zeinumentzako, nerabentzako garai hori, eta olatzentzako ondikan gogorragoa. Eta gero bakartasun hori, oain ja 12 urtekin ikastolan, beti bakarri dau, irutzen zitzaigun, beste 4 urte hauek ero DBH-en onbartzala, oso bakarrik. Eta bakarrik dagoenen bere mundura junten da, eta horrek arriskua duke. Lidia, zuek parte hartu duzu, ikerketa honetan, estiketa nagorek kontatu diguten ikerketa honetan, zuei ze aportatu dizu, familia bezala ikerketa horrek? Sobre todo, beste famili batzuk ezagutzea. Hau da, ez bakarri sentitzea. Ara juten ginean, igual da negargune bat, baina nabaritzen zenun ondokoak entzun iten zizutela. Eta ulertu. Eta ulertu, eta gero konturatu beste familia batzu daudela. Baina beste, arazo igual zeharo desberdina daukatela. Ze nik igual eskatzen nun, nahi nula medikudanak alden elkarren, egun berdinen izatea, denbora gehiago galtzeko, eta ondoko esate ziten, eski neria bi mediku jarraian eukitzea, imposiblea da, ze umeak beste arazo batzu ditu, orduan, bakoitzak oso desberdina, kasuak oso desberdina diala, eta ezagutzen duzu beste kasuistika batzuk, baina sentitzen zea arropatu bezala, orduan, guretzat izan da, hori, oso aberesgarria bai. Lidia eta Olatz, Maitane zuen zaidago. Zuekin ere hitz egin nahi du, berak. Oso ondo. Hartuko duzue bere ondoko lekoa. Ara jungo gira bai, oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, bikote. Etorri, Lidia, Olatz, kaixo. Kaixo, iseri hemen zen. Hori da. Kaixo, Maitane. Kaixo, bueno, oain beste galderatxo bat tokatzen dira. Bueno, gaixotasun arraroa, ez? Gaixotasun arraroa hitzak arraro sentierazten dizuezuei? Arraro ez. Ez. Bai, terminologi hori erabiltzak ez? Ez. Hori da. Beste, esan duke nabarmentze modu bat da, ez? Bai, gainera, gero, gaixotasun arraroen artean, igual olatzena da, arraroa da, baina ez egitu nintziguten diagnostikoa eta horrela, eta arraroen artean igual da gehien... Oikoenetakoa bat, bai. Baina, bueno, arraro sentitzea? Ez. Gaixotasun bat aukula, punto. Eta jazta. Zer sentitzen du gaixotasun arraroa duen ama batek? Hasieran, sobre todo, amorrua, eta guri zergatik tokatu zaigu hau. Baina, bueno, onartu inbar da, eta aurrera egin, oseke. Baina amorrua ere sentitzea normala da, eta bota ere egin bar da, ez? Amorrua hasieran izan zan oso gogorra. Bai. Eta familiaren babesa sentitzen duzu, Bai, familiarena. Olatz, zuk? Familiaren babesa sentitzen duzu? Bai. Edo ama batzutan nahiko pesada jartzen da. Horlaz da telebizten ikusten familia, Bai. Hori da, behitu hor daude. Behitu, Olatz, zeintzu de horiek? Amona Matiuz, Aitona, Markel, Aita, Ama, hori zure naia? Ama Rosarito. Eta hori zure naia da? Bai. Behitu, nola doa nahiak izena? Markel. Markel, jatorra da? Bai. Seguro, edo... Seguro. Oso ondora ematen dira. Ondora ematen zeate. Burrukak ere egoten dira, Olatz? Burrukak egoten dira. Baina gutxi, Bueno, hori normala. Normala da behitu jolas bat daukagu. Jolastu nahi dezue? Nahi dezu jolastu? Erantzun bar da, bai ala ez. Rex. Da, bakarrik sentitzen zarete? Bai. Bai.
maitatuak sentitzen zarete? Bai. Bai. Bai, ez da? Bai. Ulertuak sentitzen zarete? Bai ez bai, ez? Bai, no sabe no contestar, ez dakiz esan, batzutan bai. Nun adibidez ez? Ez dakit, azkenian gizarterekiko batzutan, bai. Lagorek eta hitz egin dutena hori ez, igual jarrera horretan batzutan. Bai, hori da, bai. Jarrera horietan. Ametxik baldeuzu, Bai. Idiazu bai? Bai. Olatz, zuk ere? Bai. Bai, bai, ez da, bai. Modu berezian tratatzen zaituzte? Baita. Olatz, zuri? Baita. Bai. Eta hori gustatzen zaizu, Olatz? Bai. Bai. Eta begiradek min egiten dute? Bai. Bai. Zuri, Olatz? Bai. Baita, bai, begiradek mina ematen dute, ez? Gaina, segun ze begirada motak. Bai, Balimada begirada bat, ez? Lagunkorra edo ulerkorra beste gauza bada. Bai. Bai. Behitu. Ai, Olatz, zer da hau? Zer hori? Bizikleta. Triziklo. Eta hori nola iritsi da zure etxera? Olentzerok eman. Bale, olentzero noparia, bizikleta. Eta bizikleta hori politxe da, ez? Bai. Ze muz, berekin ibiltzen ibiliko zea. Ondo. Gustora. Ze ondo. Osea, olentzera, bueno, hori seinalea ondo portatu zerela, ez? Bai. Hoi da. Bueno, orduan, hitz egin dugu begiradak errukiak min ematen du? Baita. Bai. Errukia baino zer esango zenien orain? Ez, beste askori, ze begirada, errukiaren begirada izan beharren, ze begirada izan marko luke? Ba, bestea bezala, hau da, hori da, hau da... Beste bat gehiago. Beste bat gehiago. Ez begiratzea diferente bezala, hori da asuntoa. Beste bat gehiago. Ba, besteei bezala. Hori da. Mi esker, Lidia eta Olatz, bioi, joan zaitezkete Xabier eta Maialena berriro. Oso, no. Eskerrik asko. Zatozte. Ara berriro, kasen. Haupa, Lidia eta Olatz.